Eguerdion, Maite, Getxoblogen saria eman dizute eta susmoa dut lehenengo saria ez dela izango, ez da? Zenbatgarrena da? Eskerrik asko, Getxoblogi sariagatik, eta ez da lehenengoa, baino, hola, pentsatzen hasita ez dakit oso ondo zenbat ditudan, baino, hasi ginenetik, ikateroekin eta gaur horiek aipatu ditut, badira batzuk, ez? Proiektu ezberdinetatik etorritako sariak dira, eta horrek asko pozten hau, ez? Ez dela gauza bakar bategatik, baizik ikateroetan adibidez hezkuntza eta teknologia, euskal jakintzan ikasleekin egindako lanagatik, eta oraingo honetan gaurko hitza edo euskarazko hitz bat egunero sareetan zabaltzeagatik. Beraz, horiek beti etortzen dira ondo eta beti izaten dira eskertzeko. Saria denez jakitea seinale ona da, asko direlako seinalea, ez da? Eta zure proiektu guztiak izan dira euskararen eta hizkuntzaren ingurukoak? Galdera polite da, bai, euskara beti egon da proiektu guztietan, eta ez bakarrik euskara hizkuntza bezala hau gaurko hitzan, bai, baina gero baditut beste batzuk euskararen inguruan, baina batez ere nire lana teknologia eta hezkuntzaren ingurukoa da. Teknologia, teknopedagogia eta arlo horretan mugitzen naiz, batez ere profesionalki. Eta horietan noski euskaraz mugitzen naiz, beraz euskara ere badago hor. Eta gero nire aisialdian egiten ditudanak gaurko hitza eta horrelakoak badira euskararen sustapenerako. Horiek pertsonalagoak dira, ez dira alor profesionalekoak. Zertan zabiltza sartuta azkenengo honetan proiektu berririk komentatzeko ez? Proiektuak esateko urte asko irakaskuntzan egon da gero, urte asko 30 esaten ari naiz, eta asko dira, hor ere ibili naiz, ikastola batean hasi nintzen, euskara irakasten eta gero batez ere teknologia eta hezkuntzan unibertsitatean masterretan ematen dut klase, irakasleen formazioan nabil, eta benetan horiek gustatzen zaizkitez, proiektu horiek oso niretzat alizientea handia dute, irakaskuntzan saiatzea zabaltzen teknologiaren erabilera pedagogikoa, eta horretaz hausnarketak egiten, praktikotasuna erakusten, balin bada praktikoa proiekturen bat, horrelako gauzak asko gustatzen zaizkit. Eta gero bestelako orain asko ari naiz estrategia digitalaren inguruan, proiektu batzuk ari naiz aurrera eramaten, gainera ilusio handiz, ze berria da niretzat, eta gero jarraitzen dut telebistan eta irratian zabaltzen bai euskara, bai batez ere teknologia eta interneteko aktualitatea, teknologia, internet, ikusten duzun bezala denak dira hoien 3 esparru hoien inguruan, ez? Teknologia, hezkuntza eta euskara bera. Gaurko saridun guztiak, ez dakit kasualitatez txiripaz edo apropos eginda, emakumezkoak izan zarete. Zuretzat, zer esan nahi du horrek, edo nola interpretatzen duzu, eta nola ikusten duzu zeure burua, eta emakumeon rola batez be teknologia arloan, ze hizkuntza arloan eta euskara arloan gehiengoak gara emakumezkoek, baina teknologian ondino bakanak gara. Oso galdera interesgarria da, ez? Azteko eta luzea eta sakona oso gutxitan aztertzeko puntu hori, ez da? Azteko plazerrutza izan da, konpartitzea saria beste emakume guztiekin ze proiektuak izan dira oso interesgarriak, eta horietako batzuk ere emakumeen ikusgarritasuna lortze aldera. Ez da nire kasua, kasu honetan hitzak eta euskararen ikusgarritasunaren bila ibili naiz, baina iruditzen zait oso interesgarria horrelako ekimenak eta plazer bat, eta beharrezkoa gainera emakumeak hor presente egotea horrelako sarietan, batez ere ikusgarritasun hori teknologiaren munduan proiektu asko mundu digitalarekin lotura dutelako, eta nik uste dut oso importantea dela. Nik guatzen naiz, hasi ginenean, orain dela urte desiente, eta hori ikateroekin ibilbidea hasi genuenean, orduan gainera izenik gabe ibiltzen ginen sarean, pentsa nola evoluzionatu duten gauzek, eta oso gauza kuriosoa kontatuko dizut. Eman ziguten horrelako sari bat, Argia saria, euskal komunitatean eta beste oso sari garrantzitsua,
Eta joan ginenean jasotzera inork ez zekien ni emakumean itzenik, eta pentsatzen zuten pseudonimoarekin idazten genuen, eta orduan sorpresa handia izan zen, nire bi irakasle, nire lankideak, eta gero ni. Eta orduan joaten itzenean tokitara, baina nik 6 pseudonimoan euken edo ez izena. Eta 6 emakumea zara, orduan, ordutik esan behar dut plazerra handiz gauzak asko aldatu direla. Eta orain, mai ingurutan parte hartzen dugunean, edo hitzaldi bat ematean, nik hitzaldi asko eman ditut hortik zehar, leheno beti emakume bakarra nintzen, eta pixkanaka hori ari da aldatzen, eta lan egin behar dugu, horregon garenok hasieratik, ikusgarritasun hori bultzada bat emateko. Mila esker zorionak eta urte askotarako. Mila esker zuei, eskerrik asko.